www.radiogorgia.info. Gure gaurko aldarria da erreforma fiskal baten beharra. Guk uste dugu garai hontan beharrezko autu politiko bat izan beharko lukela. Gauza ezberdinengatik, ez? Batetik ikasi dugulako aurreko krisietan ze pasatzen den eta nola ateratzen garen krisi hoietatik, ez? Eta ikasi dugu ere bai desberdintasuna areagotu egiten dela, zabaldu egiten dela eta hori hola izan ez dadin auto politiko bat eta erabaki politikoak behar ditugula, ez? Badakigu ere bai zorra igotzen ari dira, badakigu ere bai murrizketak etorriko direla eta hori ekiditzeko planteatzen ari garena da hain zuzen ere erreforma fiskal baten beharra. Bestalde, ze esango nuke hemen tratu privilegiatu bat ematen zaiela batzuei, enpresa askok ez dute beraien tekinetatik zergarik ordaintzen, ehuneko enpresen 60%ak ez du ordaintzen zergarik hemen Nafarroan, eta bestalde ere bai oso hedatua dago, denok dakigun bezala, iruzurra enpresen munduan, ez? Horregatik gure ustez horrekin bukatu beharra dago, beste neurri batzu jarri behar dira martxan, eta salatu nahi dugun beste kontu bada ere bai, nahiz eta Barzina, orain dela 6 urte atera gobernutik, hemen Barzina jarraitzen du agintzen, berak jarritako neurri horiek orain ikan ez dielako indargabetu. Ez? Enpresen gaineko zergan planteatzen duguna da 25%a ordaindu behar dutela enpresa horiek, bukatu behar dela dagoen iruzurrarekin eta besteak beste ondare zergetan ebai igo behar diela. Eta azkenengo mezu bat ezkerri instituzionalari hau jar dezan erdigunean. Guretzako hemen fiskalitatearekin hasten da zer den, ezkerra edo eskuina, eta gure ustez halako gaiak erdigunean jarri behar dira, besteak beste, osasun bidea hobetzeko, residentzien eredua hobetzeko, hezkuntzan dagoen eredu publikoare hobetzeko, etxe bizitzaren inguruan egin beharrekoak egiteko, eta gure ustez behar soziale horiei erantzun bat emateko.